Aurtengoan disko bikoitza dela, bata Amalur eta bestea Euritanta banintz. Baserriaren inguruan eta nekazaritza abeltzaintza eta elikaduraren inguruan hausnarketa egiten ari garela, eztabaida eta bide berria jorratzen ari garela. Guk nolabait egin nahi genuen berriro baserrian hartako beste disko eta historia gaurkotu bat. Eta horretarako bidaide izan ditugu besteak beste Iztueta eta Sosolako lagunak, eta Jakoba Errekondo ere bai, eta bestea Euritanta banintz. Horretarako Joxan Ormazabalen olerkietan oinarritu gara. Pasaziaten Joxanen olerkiak eta bapatean oso bisualak irudituztean. Ni gauza bat bisualki ikusten baldin badut gero askoz erraisago egiten dut musika, ez? Eta Joxanekin hori gertatu zen. Badirudi biak batera sortuak direla, bai letra eta bai musika. Euskara nahi tokatzen dena eskerrak ematea eta gustatu duzuen da gustatzen zaizuen diska. Indiminidad, Petriculidad, Círculo, Mírculo, Trículo, Trac, Encomendario, Chanchiculete,